arekin arituko gara horren inguruan. Isabela Agirresarobe kontalaria ere etorriko da, hau belaunaldi proiektuaz hitz egitera, etxeko txikienak eta etxeko nagusienak elkartu ditu ipuinen bitartez, eta Gorane Aiestarekin hitz egiteko aukera izango dugu bihar proiektua aurkeztuko dugu berak, eta ea zer kontatzen digun. Eskerrik asko zuri. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Goiuri eta egunon Mai. Egunon Inigo. Egunon ekipo, lanerako prest? Bai, lan egiteko prest, baina nahi dugulako, ez behartuta gaudelako, Mai. Hori, gu ez gara inoren morroi. Bueno, garaiagoetan agian denboraren esklabo gara denak, ez? Bai, hori. Non nazi zen astu gabe, noradoan galdu gabe, denboraren esklabo gaude. Zenbat buru janekatu arte, orduek luze diraute, denboraren esklabo. Gaur aurren esklabutzaren aurkako mundu eguna da, eta kasu hauetan beti bezala historio bat dago kontatzeko honen guztiaren atzean. Historiaren protagonista 12 urteko mutiko bat da, Iqbal Masih. 1985 Iqbal Masih bere esplotazio baldintzen aurka matxinatu zen 12 urteko pakistandar mutil bat krudelki erail zuten. Ume langilea, sindikalista eta aktivista izan zen. Pakistango tapiz lantegietako haur esklaboen askatasunaren ikur bihurtu zen Iqbal. Zoritxarrez oraindik milaka haur esklabo daude munduan. Gure hurrengo protagonista pobrezian bizi izan zen haurtzaroan baita ere. Hainbat egun pasa zituen janari bila eta zeinbat aldiz kanpoan lo egin behar izan zuen. Londresko pobrentzako eskola batean bizi izan zen eta horretaz zeukan oroitzapena zen abandonatua izan zela. Zorionez antzerkiak bere bizitza aldatu zuen, bai lagunok Charles Chaplinez ari gara hizketan. Mila 1989 jaio zen Londresen Charles Spencer Chaplin. Film mutuari esker izan zuen arrakasta gehien, bereziki Charlotte pertsonaiarekin. Hortik aurrera humorismo eta film mutuen simbolo izategatik ospetsua egin zen. Bere ondarea 80 film baino gehiago osatzen dute. Bere lan askok injustiziei, lan esklabutzari edo aurren lanari buruzko referentzia dituzte. Modern Times edo The Kid bezalako filmetan ikusten den bezala. Eta gogor lan egin zuen Chaplinek bere bizitza osoan zehar, baina nahi zuelako. Hona hemen lan egiteari inoiz utzi ez zion beste bat gaurko egunez jaio zena baita ere, eta ondare ikusgarria utzi diguna, Henry Mancini. Henry Mancini benetako izenaz Enrico Nicola Mancini Kibelanen jaio zen 1924an eta ezaguna izan zen batez ere
zinemarako bere musika konposizioengatik. 4 Oscar sari, Urrezko Globo bat eta 20 Grammy irabazi zituen bere bizitzan Mantxinik eta zinema historiako konpositore handienetakotzat hartzen da. Aizue zuen baimenarekin, Donostiara goaz, sormen lan zabala duen beste langile bat ezagutzera. Toribio Altzaga. Idazle eta batez ere antzerkigilea, 1800 eta 71 jaio zen Donostian Jose Maria Toribio Altzaga Ana bitarte. Altzagak antzerki laburrean erakusten du bere balioa, bai egoera eta bai pertsonaien erabileran. Jendeari barre eragiten zion elkarrizketaren bizitasunaz baliaturik. Kritikarien iritziz, Toribio Altzagak goratu egin zuen euskal antzerkia bere aurrekoek utzitako maila apaletik halako gaitasun eta duintasuna ekarriz. Kantuan, 11 lagun kantuan iluntzeko arrastuan, historio txikiak sortuz koplazarrenen kantuan, koplazarrenen kantuan, 11 lagun kantuan. Eta Donostiatik debara, Eskoziatik eta Veneziatik igaroz. Leku on bat da Eskozia, hobeagoa da Venezia, ene aldeko lagun honi elkaentzako flakezia nahi deban orduetako handia dakar fantasia. 500 daukat kostaiakan, beroreni Valentia, emperadore jaunagatik ekartzia lizentzia. Horrela hasten da, leku on bat da Eskozia olerkia, ziurrenik Estibalitz Sasiolak eskuz idatzitakoa. 1611 hiltzen Estibalitz Sasiola, emakume noblea zenez gero bazekien irakurtzen eta idazten, harenak dira agian Joan Perez Lazarragaren eskuz idatzitako liburuko bukaeraldean ageri diren maitasunezko 3 olerki, Lazarragaren eskukoak ez direnak. Gainera, lehen lerroan aipo agertzen da, de la señora María Estibaliz de Sasiola. Ez dakigu horrek esan nahi duen berak idatzi zituela, edo berarentzako liburua zela. Izenburuak leku on bat da Eskozia, Elai, Lelo, Ibai, Lelo eta mendi altuan erurra dairi dira izenburuak eta irurak dira amodiozkoak. Egun, Juan Perez Lazarragakoaren eskuizkribuan jasotako 3 olerki arenak diren ala ez ebazteke dago oraindik. Hala bada, Estibaliz Sasiola euskal idazleen artean lehenengo emakumea izango litzake. Beste langile nekaezin bati buruz hitz egin dezagun. Bere gaitasun polifazetiko apartekoari esker, polimata gisa ezaguna egin zen. Peter Ustinov. 1921 jaio zen Londresen Peter James Ustinov, aktorea, idazlea eta antzerkigile izan zen. Beno, zinema ekoizle eta zuzendari, opera eta antzerki zuzendari, eszenografo, gidoilari, humorista, aldizkari eta egunkarietako zutabegile, irrati esatari, telebista aurkezle, garrantzitsu ere izan zen. Eta zirkulo intelektual eta diplomatikoan ere aritu zen aktibokien, Hiper mega super polimata Peter Ustinov. Astezinak dira adibidez Agatha Christieren Hercule Poirot pertsonajearen interpretazioa edo Quo Vadis filmean Neronen papera. Bearing back to her land, fair Helen from fallen Troy. Dark the sky to the north, but southward the night's on fire. Red the wake of the ships, with patterns of Troy ablaze. Oh, lambent flames, Peter Ustinovekin lan egin zutenek bere umore ona azpimarratzen dute beti. Zein garrantzitsua den umore onarekin lan egitea.
Ona hemen beste polimata nekaezina, Roland Topor. Humorerako zuen gaitasuna hainbat alorretan landu zuen, ala nola pinturan, marrazkigintzan, zineman, antzerkian, eleberritan eta ipuinetan noski. Roland Topor, Parisen hil zen 1987an, jatorri poloniarreko ilustratzaile, komikigile, margolari idazle eta zinemagile frantsesa izan zen, umore beltzagatik eta bere lanen surrealismoagatik ezaguna. Alejandro Jodorowsky eta Fernando Arrabalekin batera Panik mugimenduko kidea izan zen. Jodorowskik eta Arrabalek bat datoz berari buruz hitz egitean. Topor ezagutu dudan pertsonarik adimentsuenetako bat da. Genio surrealista honek harribitxi hauek utzi dizkigu. Aurrentzako abesti Roland Toporrek, Mas Rongierrek musikatutako eta abestutako letra poetikoak, eta absurduak ere idatzi zituen Comtains izenburupean. Tombe de côté, il tombe sur un os, ça lui fait une bosse, il tombe dans le feu. Zalantzarik gabe, gaurko gure gonbidatuek maite dute, beren lana eta bihotz osoa eskaintzen diote. Jokin Telleria margolariaren kasua horixe da, berarekin hitz egingo dugu ordiziako bigarren aire libreko margo lehiaketari buruz. Isabel Agresarobe kontalaria ere etorriko da. Ahoz aho belaunaldi jardueran izandako esperientziaren berri izateko gogoz gereatu ginen bere azken bizitan. Gorane Aiestaranekin ere hitz egiteko aukera izango dugu, bihar proiektu orkestuko digu euskararen erabileraren inguruko lana. Sarrera honen ondoren ez duzue lan egiteko gogorik. Jo, dezala orduan, fabrikako sirenak sintonia! Esklabutza gehiago ez dadin. Lan asko dugu egiteke. Egunon polimata kapirilak 16 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Egunon, ongietorri lanera! Eta zuekin Xabi Arrieta, egunon! Egunon. Eneko Iturbere prest daukagu hementxe, egunon! Egunon, bai. Eta Maiaren bestaldean Goiuri Zeizarandi, egunon! Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1164 du, goizak 10 eta 22 minutu, apirilak 16 eta gu 5 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Sandakoa ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Basoan zuaitzak Emorren siluetak lurrean Guritzala emateko Delbal proiektuaren kantu honekin abiatu dugu gaurkoa, datorren astean ez, urrenean izango da gurekin, hilaren 29an, ekarrezketa akustikoan, Delbal bikoa, eskuzabalak kantu hau, dudamuda karrusel
diskotik, dudamuda karrusel geldi ezina diskotik, oso gustoko dugun kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa. Gizakia zertarako Hementxe indiokerren mezua egunon gaztiak, gorkak ere bai, egunon piztiak, dantza, bikaina, ara, hemen etorri direla, hermanos teletxe. Eneko eta Xabi eta Eneko hementxe dozkago gurekin. Eharra, aizue badakizue, atzo zer gertatu zitzaidan dio gorkak. Buzoian neukan horritxo bat esaten zuena, si te sientes solo, la soledad con Dios. Ui, ama! Buaze misterioa, dio. Gorka, zu bakarri sentitzen bazara etorri kafe hartzera gurekin. Hemen jainko eta jainkosak topatuko dituzulako, baina ez durra aragizkoak, jatorraskoak. Maite duten tarteari leku egin behar diogu, gaurkoa abiatzeko, zuek ere zuen maite dutak badituzue, 6-8-8, 7-2-5-4-4 8-4 gure WhatsAppera helarazi edo gure txatean sartu, bai Twitch, YouTube, Facebook, uste dut bideo horietatik behintzat helarazi ditzakezuela, eta tira Mai, zure maite dutarekin hasiko gara. Bale, kontestua, bihar arratsaldeko 7:00 Baionako Biltxoko elkartean, antzerki itzoru polit bat dago. Lautaniru ekimenaren baitan, bi antzerki emanaldi proposatzen dira. Aldi batetik Xabi Fernandezen zaku berekoak, nik sortea izan dut, berarekin, nire laguntza eskatu zuen, eta berekin batera egon gara sorkuntza prozesuan, eta beste alde batetik, iparraldeko dinosaurio batzuk, ez dakit, opari polita hautagaia izenburua du, eta hor barne, Pantzo Irigarai, Sarratia, Beñat Bidegain, Peio Larre, Artman Jaunarena, eta hau, Anje Dualde ez dakit ezagutzen duzuen edo. Gaztetxo bat, joan hasi da, bai. Hasi berri bat, batez ere, eta holtzan antzerkia egiten, izugarrizko uparia, ez? Askotan lan honek ematen digu horrelako sorpresak, ez juten zara zure lana egitea, baina nola partekatzen duzu holtza, horrelako artista puskekin. Zer esan, maite dute Lautaniru ekimena, bakizue maite ditu dela asko templotxo hauek, Baionako Biltxoko elkartea da zoragarri oitako bat, eta Xabi Fernandez zer esan, asko maite zaitut, eta izue, Pantzo, Mizel, Beñat, Peio, Arman eta Anje, izugarri maite zaituzte. Xabi Arrieta, zein zure maite duta? Gaurkoan maite ez dut bat daukat, eta denbora poliki pasatzen dela egun batzuetan. Epa, Fife! Larun bata urruti dago. Hemen dator gure Fife ofiziala. Zuere WhatsAppez iritsiko zaizuen nik badut, anaia, aita eta anaiaren semekin, nire jobekin, talde bat non futbolaz hitz egiten den. Eta horrek, mantentzen pixka bat enteratuta, realan inguruaz, eta, ez asko, baina zertxo bai, eta atzo, kantu bat jaso nuen, hauzek ere jaso gozen duten. Donostiatik Sevillako Kartujara, marea txuri urdinado aurrera, atletik ez digu beldurrik ematen, herri oso baten indarra dara magu, arrobia zuz... Nork egin du? Iak egingo zuen goiuri itxura guztia dauka, ez da? Itxura guztia dauka. Hortan petxatzen. Arretu nau, iak ergatibo gaizki erabiltzen du? Ez dakit, realak bai? Realak ia erabiltzen du edo ergatibo gaizki erabiltzen du? Gaizki erabiltzen. Opa! Ez barkatu, realak ez, Foru Aldundiak. Albiste hau ikusi dut oraintxe bertan Foru Aldundiko webgunean. Gipuzkoa realarekin bat egingo du. Gipuzkoa realarekin bat egingo du da lerroburua, albistearena, hitz egiteko fanzoneak eta daudela herri desberdinetan. Beraz, ez dakit ia erabili duten, baina ergatiboa... A ber, nik ez nioke abesti honi nola baite egur gehiagi eman naiz, igual gero ezaguna dugun norbaitek egin du, eta baina, zehoze bazegoen ederra,
Bad Bunnyren jatorrizko kantuan zen, bazegoela, sinkopa, bazegoela musika kubatarraren puntu hori, gainera kantatzen batera erresa ez dena, hau inoiz hitz egin dut lagun musikariekin ez, Bad Bunny askotan kokatzen dugula, reggaeten erotxatxu baten moduan, eta berak nola kantatzen duen, nola kolokatzen dituen esaldiak, bada kultura musikal herrikoia duen norbaitena, eta bar, eta hemen... Ui, ez da ia, Zalantzak ditut. Hori ez. Ui, ez dauka izenik, nola iritsi zaizu? Entzulen batekin badu. WhatsApp ez iritsi zait, reenviado muchas veces esaten duen horietako batean. Ez da bideo bat. A ver, Gorka Santesoan ez zorait helarazi digu hemen. Akaso ez da izango inteligentzia artifiziala. Badiru diez inteligentzia artifiziala, entzuleok, baina nik puntu ontara iritsita, ez dut atzera egingo, euskararen erabilera oso txukuna ez da, bain bat momentutan, eta niretzat, jatorrizko abestiaren kafe irron horretan oinarritu zen nolabait Horri Oskarson futbolariari egindako kantu hori, armaietan hain ezagun egin dena, eta niretzat pixka bate, hautsi egiten da, hile egiten da kantu horren, saltxa guzti hori ez, giro guzti hori, baina hautsi da, bolo-bolo da bien kantua, eta nonbait hor badago ez, 80ko hamarkadako kantu baten berreskuratzea, gure entzuleak bizi da biltza, hemen informazioa larazten, eta Gari Lizarragatrik itilariak berreskuratu hemen du, 80ko hamarkadan gure nortasuna izeneko, Imanol Urbita Zarauztarraren kantua, eta hoxe, ziurrenik fantzonean, Sevillan asko entzungo den kantua, Xabi Harrita. Hain mopolik igarotzen ari den aste honetan. Aste hau batez ere. Aste hau egunak ez dia pasaten, Nere lagun bat, Sevillan dago. Atzo abiatu zen, eta atzo iritsi noskeetzen, korrika abiatu, baina atzo iritsi zen Sevillara, eta nire beste lagun bat gaur da egia esan, aitzaki ederra da, partidua larun batean gaueko behatzitan okerrez banago, eta jendea Sevillan dago. Asteazkena goizeko 10 erdiak. Osteguna goizeko 10 erdiak. Ez da itzekia txarra, hola, opor txiki batzuk egiteko. Nire kuadriako batzuk, kuadriako batek bere familiarekin jun behar du, Sevillara, eta behak adibidez aprobatxutuko due datorren hastia, ez Sevillan, baino bai inguruko Malagan edo hango inguruko herri txikietan, Malaga iria hundia da, kontuz. Malaga inguruko herri horietan. Vale. Ez, kontua da gainera, Feria de Abril, dena juntatu da. Bueno. Sevillara juteko eskaitzakirik ez dira beharrez. Egia da, nahi Sevilla ederra iruditzen zaitu. Ondo montatu baldin badezu, alzaizkizu atera, 3 aste segidan, dena denboraz eta ondo antolatuta, 3 aste, baina esate intzunik, batzuiri 3 aste izan beharren, aste buru bakarra izango ala, errealak ez balin bau irabazten, Hori ere egia da, zeagian galtzen balin badu, ez daukazu festarako gogorik, eta ez Sevillana, ez Rebujito, eta ez Kopla. Horregatik espakizunak horretik egin behar dira. Badezpada ere. Bueno, ikusiko da. Iritsiko da, Xabi. Zein da azken ordukoa, guazen pixat fife jarriko gara. Zein da azken ordukoa, Realak berreskuratu du jokalari lesionaturen bat, badirudi, ez da? Bai, azken ia bete terdio bilaetan kubo jolastu gaben da, azken partien bueltatu zen, eta ilusio handiz ikusi genuen itzulera hori ez, ikusi zen, zelaira sartu zanean anoetak harrera hona egin ziola, jokalari importantea garrantzitsua, eta ikusita nola bien azkenko partiotan taldea, hobekuntza handia da. Eta gorrotxa ez da iritsiko, bai badirudi bai ez azkenean. Aste honetan entrenatzen hasi da,
ikusiko zenbateko erritmoakin iritsiko da, baina, bueno, zela erdian arazo askorik ez dago, agian aurrean bai golaren inguruan eta bai arazo ege, eta nik batez preokupazioa atzean daukat. Hor badaude pare bat gizontxo ez dira nire lagunak. A ber, hemen izenak bota. Hau ez da gainera kirol saio bat, beraz, abesti baten sortzailearekin sartu bali magara, ja, gaizki gabiltza esan ez da, zentzua dauka Xabi izaten ari zena, Imanolek ez du bere estilo aldatuko, Errealaren indarra goiko presioan egongo da, ez? Vale. Aurkariak baloia... Imanol. Lehenengo alkatxa, Imanol. Ez dago Errealean. Imanol. Iak esan dit. Imanol, eske iak beti egiten du huts goiuri. Imanolek ies egin du hormuzeko lurmute estualdiko edo nola izena du? Nik esan diot, mesedez prestatu, esaldi bat kopako finalari buruz, planta egiteko zerbait dakidala eta prestatu dit. Bueno, hori, eta jokalari erabakigarriak aipatu izkit. Antoine Griezmann, Carlos Vela. Ez. Ozeano. Remiro. Bai. Vale, Takekubo. Bai. Eta Zubimendi. Ez. Por cierto, ya que hasi garen futbolaz izkitan. Batate zaina, bestea lesionatu berri, o bueltatu berri, eta bestea Juan Berria. Eta kopan igual marrero. Iak, benetan, nik ez dakit. Eta Remiro ez du jolastuko. Hori da, eta Remiro ez du jolastuko. Nik enuke nahi goiuri barkatu hemen zahar plantak hartu edo dogmatiko plantak hartu. Baina, iak utxe egiten duen guztiarekin, baina beretan, beti utxe egiten du horrenekoan edo bigarrengoan, ez da izerratik fio zaretenen beste arekin. Eta ez da resagoa azkeneko notizia bat titular bat irakurtzea entrenadoreak esan duna. Ja, ez dakit, berak, eta esaten dit, nire apostua 2-1 Errealaren alde, goleatzaileak Oiartzabal penaltiz, eta Brais Mendez kanpoko jaurtiketa batekin. Hori izan daiteke? Hala izan da dia. Bide batez, esan didate, Martin Zubimendirekin Arsenalen inguru mari horretan oso gustora ez daudela, Xabi Arrieta, eta haren irtera ere posible dela. Bueltatzeko, no? Bai, ez da, etxera bidean alfombra gorri bat jarri nahi diola realtzaleren batek, ez? Bai. Gu garazorik ez. Tira, guk fanzone horri helduko diogu, eta fanzone horretan hainbat euskal talde hariko dira, tartean nogen bera, oker espanaiz, ez da? Eta, atzo gaur izan ezakit. Ikusi nuen, Realak fanzoneko artista horiek publikatu edo promozionatu ditunean, badagoela hemendik pasa den talde bat. Hombre, eta bigarren gaferen bideo bat erabilu dela Realak, baimenik eskatu gabe bide batez. Hori ni joan komentatzea, kontaktuan jarri diren edo. Ez, gurekin ez dira jarri harremanetan. Fondo hau? Nik zeba... Fondo hau da nik hemen eserita kafe hartzen dudana. Zerbait ikuste, fondo dan. Bai. Zeatik ez taldea egongo da fanzonean, eta iragartzeko erabili dute, guk bigarren kafean, grabatu genien bideoa, egia da. Erabili dute, bai, orbe helikoia hartuta, eta, egia esan, posten gara. Gure bideoak badauka hortzen naiz irratiaren, eta bigarren kafearen logoa, eta iruditzen zait, baimena eskatu gabere, aitortza naturalki egiten dela, nondik hartu duzun. Nahi gabe egiten da, aitortza. Hori da. Bai. Horregatik, zen dut, jazta, egin da dagoela, eta jende asko idatzi zian atzo, izu bidea Realak zuen bideo erabili duta. Ondo dago, gure bigarren kafeko artisten bideoak horretarako daude. Bi norantzetan egiten delako nolabait harreman bat, eta guk eduki hori sortzen dugu, mimoz, gogoz, eta lana handi hartuta, baino talde askok erabiltzen dute, gerora ikusten dugu musika jaialdietan taldearen aurkezpen bideo bezala, bigarren kafean eginako bideo hori erabiltzen dutela. Izu arrotesun ezartzen dugu, eta gainera gure komunitate musikal hori, gure euskal kultura hori babesteko modu bat ere bada, eta era berean guk ere, ezagin nolabait jasotzen dugu, babes, eta mimo hori euskal taldeak etortzen direlako gugana, euskal bakarlariak, euren kantuak akustikoki moldatu eta goxo egitera, beraz, uraletik arazorik. Ez bera, Xabi, astea luze egiten ari zaio entzuleok, astea luze egiten ari zaio, noiz zoaz Xabiara, Xabi? Esan duzu igual, barkatu? Ostiraletik larumaterako gauean, autobusean. 12 irten, eta eguerdirako ja martxan. Zara, realtzale asko gehienak bezalaxe formato proletarioari heldu diotenak, ezta? Autobusean gaua pasa, han partida ikusi eta gaueko ordu txikitan, ospakizuna badago, ospakizuna eten eta autobusean sartu eta buelta egiten. Bai, lehenengo aukera atera zan, gero ez genuen nahi sarreraren kontorekin eta diru asko gastatu, eta ez da hain aukera txarra. Ez da hain aukera txarra, egia da jendeak jarri duela pila, dos aukera txar bezala, baina niri nahiko... Dago nada. Bai, nahiko aukera hona iruditzen zaitegia da, itzulera ordu hori
pixkate... Txoferrarekin agian moldatza dago, pixka bat berandugo. Bai, zuek uste duzu negoziatuko duzuela. Zai izango da, zegero txoferroiek aztelen goizean eskola autobusa zerbitzu eskaini behar dute, eta hor, uste dute, orduek ere oso muga zehatza dauzkatela, horregatik abiatzen zaretela gaueko orduetan. Esan, mai? Anekdotatxoat, 86 urtean, irabazi zuen Kopa Zaragozan, Atletico Madrid kontra, nian egon nintzen amalortekin, beraz egin bi autobus ofletatu genitun eta bueltan ia utxik etorri zen autobusa. Osea, itzordu hartu eta baino, hain goran ginen denok, esan genuen, bost, bueltatuko gara nola edo ala, Zaragozatik, baino hemen gelditzen gara parran daiten ez. Hor da kontua, Zaragozatik erresa badala. Hori zamarroen. Zaragozatik autoestopen etor zaitezke, nahiko errex. Sevillan malabar asko inbeituzu, Madrid ajun, Madrid y Zaragoza, Zaragoza Donosti, o Bilbo... Bueno, aztelenen Xabi ez bali badu hemen ikusten, badaki duzte pasadan. Xabi, abisua pasako, realak irabazten badu eta bizitzan nahasten bali mazaizu, bigarren kafetik baimena dukazu astelen goizean ez iristeko. Baina baldin eta Sevillan ospatzen ari bazara. Ez ajea daukazulako nekatuta nago. Baina autobusa pasatzen utzi baldin baduzu ospakizunean, astelenean gu jai emango diogu. Hemen bai, baina etxean agian... Ez diogu jai emango. Belarri entzumarkot. Eta egitzer esan. Galdetu txarke bete diabertzen dion. Badak esan diot, gezurra esan didazu, eta orduan esan dit, egia da, hankasartze larria, berriro egingo dizut azalpena, eta prestatu dit, eta orduan esan dit, bat utxira baziko duela. Hada, aldatu dira jokalariak eta entrenatzaia, eta orduan aldatu da baita ere emaitza posiblea. Zubimendiz jolazten. Amatxo maitia. Bueno, jarraituko du egon hauetan, zertxo bait, Xabi Arrieta oso futbol zale eta fifea dugu, eta horrek norberak hemen bere energiak ekartzen ditu. Ipuinak mai Gorostiaga Pozok ekarri zizkigun, eta orain euskal eta nazioarteko narrazioan eta askotasunean adituak ez dut esango, baina zertxo bait badakigu, eta tira entzuleok futbol giro hori ere, noiz baite Alkubilak ere, Aritz Alkubila lankideak ekarri digu, ura Atletik taldeko zale amorratua da, Arrieta Real zale atera zaigu, kontuak kontu, aste buruan Realaren kopa final hori, eta batez ere, nik ez dut aitatxo jarri nahi, Xabi Arrieta, baina ibili kontuz, ibili suabe. Etxean eta bilerak eginda daude. Bai, ez da. Talde mordoagaz, 10 pertsonatik goragoaz, orduan seguru... Batez ere, urrundu giro liskartxuetatik, zori txarrez eta honek ere ematen digulako gogoratzeko ez delako hain urruti, Atletikeko zaleek Aitor Zabaleta erailtzuteneko gure historiaren eta futbolaren historiaren pasarte ilunura, beraz, ibili kontuz. Zoritxarrez fasistak non nahi daudelako eta Atletico Madrilek badituelako. Nola baite zilegizkotasuna ematen zaien eta erresegi bizitzen dabiltzan eta futbolaren ingurumarian dabiltzan fasistak. Eneko, Iturbe, Otamendi. Bai, bota. Zure maite duta zein da? Otamendiak ez zuk esamartu. Nere maite duta da. Baina egia tonoagatik bazirudila jarraitu behar nuela, ez? Baina abizen gehiago ez dakizkit. Nik 8 dakizkit txuin. Bai, 8 inguru. 8 inguru, Bai, hori da. Bira, nire maite duta da, maite dut lagunekin elkartzearakoan musika, pelikulak edo bestelako gauzak gomendatzea. Adibidez, atzo justo gertatu zitzaigun, klaseko kide batzuen artean, hasi ginen elkarri musika gomendatzen, pelikulak gomendatzen, eta esan genuen adibidez nik ez dut Interestelar ikusi, barkatu idazu, zinemazalek. Bueno. Eta orduan esan zian, zuk aseguru honetan Interestelar ikusi, eta nik ikusiko dut zuk gomendatu dutakoa, eta nik gomendatu nion Mulholland Drive, adibidez. Eta orduan badatorren astean, biok bakoitzak ikusiko du pelikula bat, eta horren inguruan hitz egingo dut. Ez dakit, niri olako gauzak gomendatzea gero elkarren artean hitz egitea, hori gustatzen zait. Eta maite dut. Ze ona, aizue, hortxe Enekoren maite duta, hemen entzule batek idatzi dugu esaten, utzi futbola ja, bale, barkatu, gorka izan da. Gorka, lasei, pixka bakarrik. Goiuri zeizaran dia. Zer? Zina zure maite duta? Atzo, goatzen zarete esan nola, maite duta ekarri dut, eta aztu egin zait, eta gero etorriko zait burura, gero arratsaldean etorri zitzaidan. Eta etzen maite duta zen, maite dut eza.
Eta maite dut ezazen, helduarora iristen zarenean, nagusitzen zarenean, eta gurasoen etxetik joaten zarenean, edo etxe bat erosten duzunean, edo alokatzen duzunean, badaude gauza batzuk, niri behintzat gertatu zait, harritu egin nintzen gauza batzuen prezioekin. Oda, ez dakit, gurasoekin bizi zarenean, ez dakit, nik hor bai kontrolatzen nuen, ez dakit, ogiak zenbat balio zuen, esneak zenbat balio zuen, baina gero bazeuden gauza batzuk, ez nukena, baina ideiarik ere ez prezioaren aldetik. Tordun, lehen aldiz, etxetik jo nintzenean, asko harritu ninduen, arropa garbitzeko detergenteak eta, oso garestia dela. Bueno, kontua da, orain konturatu nintzela, beste gauza bat badagoela, oso garestia dena baita ere, eta aurrekoan joan nintzen aurrekontu bat eskatzera, eta ozta erori nintzen aulkitik. Zuek badakizue, dutxako manparak ze garestiak diren. Niri zergatik ez dit inork esan, dutxako manparak hain garestiak direla. Bueno, joan nintzen aukeratzera, eta gainera ez dakitzek gertatzen den, agian argazki politiagoak egiten dizkiete manpara garesti, eta orduan aukeratzerakoan zuk prezio ikusi gabe bat aukeratzen duzu, eta kasualitatea, garestiena, niri horrelakoak gertatzen zaizkiet, eta nire maite duteza da, dardarka nagoela oraindik manpara baten prezioa ikusita, eta jarri behar dut ez, ze dutxarako eta beharrezkoa dizaten da manpara, eta jarri behar dut, baina dardarka nago oraindik, eta haserre nago gizartarekin, zen niri inork ez dita bisatu manpara garestiak direla. Hori lehen hezkuntzan esplikatu. Claro, niri zergatik ez didate kontatu hau. Egia da. Guztiz minau desagertzeko zenbat tokitan topatu batzaitu. Tira, eta hemen gure entzuleren bate, Gorka Santestebanek izena jarriko diguz, ez da edozein entzule, Gorka da entzule barra lagun, barra kolaboratzaile, barra dena, futbola pixkate usteko tola, ondo, baina etxe honek finala kontatuko du, larun batean, gaueko 9 da finala, arratsaleko uste dut 8 izango garela zuzenean, finala kontatzeko moduan, eta tira, bertan izango dira, ohiko gure futbol kontalariak, eta finala naiz irratiaren uinen bitartez jarraitzeko, aukera izango duzu. Aitor Arregi eta Jon Garate lankideak izango dira Sevillan, eta Iker Gurrutxaga, estudioan. Arratsaleko 8, esan da bezala, abiatuko du naiz irratiak kontakizun hori, eta tira, Jon Garatek behar balin badu fiferen bat Sevillan infiltrota da bilena, Xabi Arritari deidi ezaiola eta kontatuko dioz egiro da bilen. Deitzeko, baina piskatola goiz. Ez da izan atxaldean ja partida... Ez, zortzietan hasiko da kontakizuna. Beraz, Xabi, aguantatu behar duzu, bokalizatzaile xamar. Ez dizu gehiago eskatuko, bokalizatzaile xamar. Zintze bili barko. Entzuleok gure maite dutak amaitzeko, nik ere nerea kontatuko dizuet, eta segituan telefonaren bestalen izango du, gure lehenengo gonbidatua. Baina nire maite duta da, aspaldiko lagun batekin, hilabete batzutan elkar ikusi gabe, nolabait komunikazioa berreskuratzen duzunean esanez, maitia barkatu, pixkat goztin egin dizut, baina etzen intentzio txarrez bakarrik korapilatu zait, baina nahi duzunean afalduko du, eta atzo lagun batekin izan nintzen afaltzen, gustora asko, pixka bate bizitza eguneratzen, sushi goxoa afaltzen, bide batez, eta egia esan sushia, aspaldiko lagunak eta konexio berreskuratze horiek gauza ederrak iruditzen zaizkit, eta hori da nire maite dute simple bezain ederra. Minutuak ez du segundurik galtzen iesean gabiltzan. Eta hau Sevillako Realaren fantzonean izango den beste taldea, Janus Lester, hau ere Xabi Arrieta bertan. Bai, hau ere. Beste hainbat tartean. Gozatu. Gozatuko dugu. Ego, Juri. Atzo sekulako barreak bota nituen, ze Donostian ere fanzone bat antolatu dute, agian bat baino gehiago, baina kontua da, Diario Basko egunkarian agertzen zela, egitaragua, ez? Donostiko fanzoneko egitaragua. Eta Alex Padillak sareetan jarri zuen, berak ere parte hartzen duelako, berak bingo musikatuak antolatzen ditu, eta orduan bingo musikatua izango da egitaragako parte. Eta orduan berak jarri zen sareetan nola agertzen zen idatzita Diario Basko egunkarian, ez? Jartzen zuelako. Gabriela Uriarte nutrizionista txalotua.
Miren Nogales aurkezle eta aktore famatua. Ez dakit, Julian Jantzi ospetsua, dena ospetsua famatu ez dakit zer, eta esaldiaren amaiera zen. Eta Alex Padilla. Eta ez bere ofizioa, ez bere jarduna azaltzeko, ez errez. Besteak ziren nutrizionista famatua, aurkezle, txalotua, mediku, ez dakiz zer, eta Alex Padilla. Eta segurako grazia egin zidan. Ba, Eneko eta Xabi, eskerrik asko gaur tartutxo gurekin hartzeatik, gero akaso berriro deituko zaituztegu maira. Ados ba. Gero arte. Zuan, dena zen, zuan, eman zen, zuan, bero horretan, denak erreta, zuan, dena zen, zuan, eman zen, zuan, bero horretan, denak erreta, izorian, izorian, izorian. Bigarren aldiak gustatzen zaizkigu, bigarren aukerak, bigarren txandak, bigarren aroak. Zerbaitengatik jarri genion bigarren kafea izena irratsaio honi. Lehenengoak garrantzitsuak dira bai, baina bigarrenean, ikasita zoaz. Esperientziak asko erakusten du. Horregatik, Ordiziako udalak aire librako margo lehiaketaren bigarren edizioa antolatu du. Apirilaren 18an izango da. Aurtengo edizioan margolariek Ordiziako alde zaharra izango dute gai nagusi. Bereziki garai bateko harresia eta haren inguruko eremuak inspirazio iturri hartuta. Eta izu, entzule artistaren bat badaukagu jakin dezala, lehiaketa edonori irekita dagoela. Lehiaketako lanak Raquel Jiménez, Javier Soto, Patxi Morales, Kontxi Simon eta Jokin Teieriak osatutako epaimaiak baloratuko ditu. Eta gehiago jakiteko Jokin Teieria telefonoaren beste aldean daukagu. Egunon, Jokin? Egunon. Zuri ere gustatzen zaizkizu bigarren aldiak? Aurreneko gaizki ateratzen bada, bigarren aldiak aukeran konpontzeko aukera ematen du, baina aurreneko ondo atera bada, bigarrena onjo hobetzeko aukera gehiago. Bai. Aipatu dugu, badatorrela, apirilaren 18an izango dela lehiaketa honen bigarren edizioa, eta alde zarra izango dela gai nagusi. Parte hartzaiek, hori bai, margotzeko euskarriak kulturetxean zigilatu beharko dituzte, hasi aurretik, eta ondoren, beraiek joango dira nahi duten txokora, edo mugatu egingo dituzue lekuak? Bai, kasu honetan, pizkat mugatuta dago, gare bateko harresi izena nola dan gai bezala, harresitik kanpoa margotzea ongo litzeke, baino margotu behar dutena da harresin barruan geldituko litzekena. Bestela harresi barruan bakarra izango balitz, kalek bakarra izango lieke, baina nik uste beste ikuspegi zabalagoa izateko pixkak kanpotik oso urruna jungabe, eta polite da jendek ikusi dezala margolariak margotzen, ez? Iaz oso politxe izan zen. Dana plazan, gaie plaza izatea oso mugatu izan, baina politxe izan zen, buelta guztin zeren margolari mordo bat, eta jendea disfruta bentzun hori ikusten. Oain gontan ere, idea hori da jendek ikusi dezala margotzen, baina pixka bat zabalduago izateko, artistak pixka bat euki dezaten aukera gehiago eta ezain mugatu izatea. Hor, artisten artean ere egongo dira desberdintasunak, ez? Batzuk lasai jendea inguruan dutela, lasai arituko dira, baina agian artistaren bat urduri jarriko da, ez? Beste herritarrak inguruan edukita. Bueno, gauza kuriosoa da, nik pentsat urtek eraman dute zehortaz, kanpon margotzen, jendea horren da margotzen, eta nire ustetan ez nago urdurik. Baina konturatzen naiz, hola pixka bat apartego margotzen duanen jende gutxi bidalekun, konturatzen naiz lana desberdina ateratzen dela. Eta nire ustetan, naiz eta jende inguratuta egon,
ez nago urdurik, baina badirudi barrun egoten dala zerbait hor mozorro mate edo. Naiz eta hor veteranoak izan, jende pilo bat eta profesionalak eta parte hartzen dute, baina somorroare eukiko dute barron segurazki. Egun on Jokin, ni guatzen naiz goain dela 20 piko urte, behasainia juten nintzela, horrelako lehiaketa batera, aire librea margoketa eta egia esan flipatzen, porque publikoaren zatu pari bat da, gertutik ikustea, nola defendatzen dute materiala, soporteak, teknikak, pintore guztik, nire galdera da, claro, ordu gutxi daude, artelana bukatzeko. Asko eragiten du sorkuntza prozesuan, ze materialak aukeratu, ze soportea, ze tamaina, ez dakit baldintzatzen du? Bai, noski bai, baldintzatzen dula. Soportea mugatuta dago, neurri handina metro bat euki bardo alderdi handinen, izan daike metro karratu edo, izan daike metro bat bider 30, baina mugatuta dago, eta gehienak, hortan ibiltzen dena gehienak neurri hori erabiltzen dute. Metro bider 80 bat ibiltzen dute, estandarra dalako, eta horiek ia ohituta daude, edo ohituta gaude, edo hola ibiltzea ez. Baina, kuadro txikigo, bestik ikuspegi zehatzagoa daukezu, dana behiratu baten dana kuadro guzti ondo ikusten duzu, eta lan gutxigo da, bai zehatzen do. Eta gero teknikaldetik, adibidez akuarela, gaurko honen akuarela asko egiten da, eta akuarela ez terreza, baina beste teknikak ere, zizan, eska akuarela ze zaila, netzako, akuarela bezin zaila da, akelikoa edo olea. Bakarrik, akuarela dokena, konponketa zaila. Baina nola goiz baten enbarrekoa nola dan, eta oleo adibidez goiz baten ez da legortzen, gainen margotzeare oso zaitasun handia dauzkate. Da hori, teknika libre da, bakoitzek aukeratzen do behai egokigo guten zaiona, edo batzu badaude, gaur oleokin egiten dut, eta bihar akelikoen dut, o bihar akuarela ingo dut, edo batzu badaude pizkat dantzan ibiltzen dienak ere, Denetarik, aipatu bezala, estilo ugari daude, pentsatzen dut margoaren estilo ere larun batean ikusiko dena, artista bakoitzak bere ukitua emango diola, eta nik kuriositatez, ezin naiz bertaratu egun horretan, baina gero, lehiaketara aurkezten diren lanak nonbait ikusgai egongo dira? Bai, sigilo egin behar da Barrena Jauregian, eta gero, kuadroak lanak ere, Barrena Jauregian entrego bardie, ordu bitarri tope, eta egongo egun hortan zeietatik, maiatzen 11 arte, edo ez da inez arte daun, egizan, oinarek ez ditut irakurri, nire nahi zantolatzailea, baina maiatzen 11 arte daula erakusketa, ikusgai, eta lan edarrak egoten dira, jende hona ibiltzen da hor. Eta epaile lanetan ze, erresa zaila, ekipo ederra da, saudete hoi egia da, baina ez da erresa izango, ez? Ez da bat erreza, eta margolariak jende horren urdurioten dela, epaimaietek ore urduritasune handi ukitzen da, sekula ez da zeo asmatzen. Beida, erderazko hitza, erderak da, baina el fallo es un fallo, esaten da. Bakoitzek geure gustu daukeu, eta pixka bat boto juten die gure gustun arabera, kalitatea bidatzen deu, medio kalitate berdinekok, eta gure estilokoa dan bat, betik ere norbean botoa handigo izango da. Nola, bost gauden, danok ez dauzke gustu berdinek, eta horre oten da pixka bat, da politenetzako da, pixka baritatea, baridadea, bai lanetan, eta bai epaimaien. Guk oinarrietara jo dugu, Margotzeko euskarriak Barrena Kultur etxean zigilatu beharko dituzte parte hartzaile goizeko 9:00 10:00 bitartean, eta ondoren, margolariek herriko hainbat txokotan margotuko dituzte lanak, eta nolabait aurkezteko entrega epea, eguerdiko ordu 1:30 ordu 2:30 izango da, Barrena Kultur etxeko erakusketa aretoan, bere datuekin batera. Eta hor ja, hortik aurrerakoak, Mikel Telleria, Jokin Telleria berak, Raquel Jimenezek, Javier Sotok, Patxi Moralesek eta Kontxi Simonek, epaitu beharko dituzte, baloratu beharko dituzte. Eta ikusten ari naiz, erakusketa aretoan egongo direla,
apirilaren 18tik 30 bitartean, beraz, aitzaki ederra barrena kulturetxea ezagutzeko eta lehiaketa kuartelan hauek ezagutzeko. Barrenan beti gaina pintura zalek, badaukate kolezio eder bat, seguro que jokin bakizu zeri buruzari naiz, ze uste dut legado polita dagoela ordizin. Bai. Badaude, barrenan bertan badaude lehenaintze zuten kuadroak bertan entregatu eta badaude bertan multzo polita dago. Tartean, Tolosar batzuna ere bai, juntzitzaigun patxi epeldenak ere kuadroak ere badaude, eta beste askonak ere bai, lan politeke badaude. Eta barrena behan, jauregi bezala edo ikusgai garri da, polite da, bai. Hoxe, miles. Bai, Jokin esan. Bai, aipatu nahi dut baita ere, parte hartzaileek gero eukiko dute bazkari popularra edo bertan bazkaltzeko aukera. Horrek ere pixkat animatzen du. Orduan, entzule kezkatan o zalantzatan balima dago, animo dezala. Bazkari ere danak elkarrekin eta giro politian eta ideiak partekatuz eta nik uste merezi dola parte hartzea. Hola bai, bazkariakin denak animatuta. Azkeneko galdera trampa daukat Jokinentzat. Ez dauka zer ikusirik lehiaketarekin. Baina atzok gai azizketan aritu ginen eta, hain esperientzia luzea duen margolari bati ezin galdetu gabe utzi. Jokin, ze iritzi duzuzuk Gernika artelana mugitzaren inguruan? Arriskutsua da, ez da? Euskal Herria ekarri behar da, ez? A ber, bai, galdera trampa da, Bueno, nik Euskal Herria ekarri ez, hoi Euskal Herria on behar zon. Pentsakero hori dauket. Eta gero mugitzea eta ez mugitzea, nik ikusi nuen Gernika, aspaldi ikusi nuen, nik ez nion ezer berezirik nabarmendu zanei dut, ez zeola kondiziotan da hori, gara hartan, urte batzu badietan, nik ondo ikusi nuen. Gero, esaten dute oin gaizki oso deteriorauta daula, eta ez daula, hemen gogoa bezalakoik ez dau. Gogoa balima daukote, zareko dute. Nik uste tor politika zeikusi handi daukela, eta berriro esaten dut. Naiz eta politika aldetio behiratzen jarri ezkero, Gernika Euskal Herria martza. Jokin Telleria, plazar bat izan da zurekin tartetxo hau hartzea, ordiziak aire libreko margo lehiaketaren bigarren edizio ospatuko du apirilaren 18an, larun bate honetan, eta mendik deia, baita gaztetxoi ere, 13-17, jaio berritatik 13 urtetara, denek ere parte hartzeko aurren kategoriak eta izango dira, beraz urbildu barrena jauregira, eta bertan gozatu lehiaketarekin. Jokin, mila esker eta laizter arte. Mila esker, zueri, ni beti esaten dut, zueri gabe ez ginek ezer izango, netzako nabarmena dau, pixka bat mediotan da holako ekitaldik azaltzea, bestela alperrik aia. Eskerrik asko zuen. Ez da zer, eskerrik asko Jokin Telleria agurtu berri dugu, eta bagoaz Bilboko estudiotara, azken ordukoaren bila Itxaso Leonkaria galankidea. Antxe dugu eta Itxaso, egunon? Kaixo egunon, Inigo, egunon, entzuleok eskuartze sozialeko 50 langilek baino gehiagok, Bilboko Etxebizitza sindikatuarekin batera, salaketa publikoa egin dute azken hilabeteetan jasandako presio instituzionalen inguruan. Izan ere, euren arabera gero eta ohikoagoa da desalojoetan parte hartzera bultzatzea langile hoiek, eta funtzio hoiei uko egiten dieten profesionalek lan errepresaliak jasaten dituztela ere baieztatu dute. Salaketaren arabera, egoera hori agerian geratu zen hain zuzeniazko urrian, Zorrotza horren egindako kanporatze batean, bertan udal pabiloi bat ustu zuten eta 80 pertsona inguru kalegorrian utzi zituzten etxebizitza alternatiba egonkorrik gabe. Testuinguru horretan eskuartze sozialeko bi langilek uko egin zioten operazioan parte hartzeari eta ondorioz euren lanpostuak galdu zituztela jakinarazi dute. Langileek azaldu dutenez lanbaldintzak gero eta gogorragoak dira, baliabide falta, karga burokratiko handia eta agindu kontraesankorrak ohikoak bihurtu direla diote. Gaineratu dutenez horrek bitartekari rolera eramaten ditu zaurgarrienak diren pertsonen eta haien egoera larriagotzen duten erabaki politikoen artean. Gainera, adierazi dute presio berezia jasaten dutela euren konbikzioen aurkako funtzioak betetzeko, batez ere desalojoen kasuan. Haien ustez esku hartze sozialaren zeregina laguntza eta orientazioa ematea da eta ez kontrol edo disiplina neurriak ez hartzea. Egoera guztia gainera larrialdi sozial gero eta nabarmenago baten testuinguruan kokatzen dute. Izan ere udal zerbitzuak gainezka daudela diote eta etxegabetze egoerak nabarmen ugaritu
gelditu direla azken urteetan azpimarratu dute. Profesionalek ohartarazi dute baliabideak ez direla handitu beharrei aurre egiteko neurrian eta horrek sistemaren kolapsoa areagotzen duela. Horren aurrean langileek eta sindikatuak argi utzi dute ez dutela onartuko miseriaren ondorioak pertsona zaurgarrienen gain uztea, dagokienak ez diren funtzioak betetzeari uko egiteko eskubidea aldarrikatu dute eta desalojoetan parte hartzeari ezezkoa eman diote. Azkenik erakundei eskatu diete amaiera emateko langileak euren printzipioen aurka jardutera bultzatzen dituzten presioei eta esku hartze sozialaren izaera zaintza eta babesean oinarrituta berreskuratzeko neurriak har ditzatela. Eta bestetik aipatuko dugu ere CEAS Sahararekiko elkarte solidarioen estatuko koordinakundeak ohartarazi duela Espainiako gobernuak onartutako migratzaileen erregularizazioak kanpoan uzten dituela aberrigabeak, ia guztiak sahararrak. Izan ere Espainiako gobernuak asteartean onartu zuen migratzaileen ezohiko erregularizazioa, 1,5 milioi pertsonara irits daitekena estatuan eta 30.000 ingurura Euskal Herrian, eta CEAS Sahara estatuko koordinatzaileak neurri hori ospatu du, baina proiektuan aberrigaben bazterketa esplizitua dela ohartarazi du, ia guztiak sahararrak kasu honetan. Adierazi duenez, salbuespen horren bidez beste behin ere Espainiako gobernuak nahita baztertu ditu Sahara herriaren eskubideak. CEAS Saharak uste du ez duela inolako zentzurik eta koherentziarik kalegatzeak aberrigabeko estatutua aitortzea eskatzen duten pertsonen balizko erregulartasun egoera, prozeduraren izapidetzean emandako bizileku eta lanbaimenik ez izateagatik lan egiten uzten etzaien bitartean. Sahararekiko elkarte solidarioen estatuko koordinakundeak erregularizazio horrek aplikatzeko zaien pertsona guztien bizitzak hobetzea nahi du eta gaineratu du aberrigabei aplikatzen jarraituko duela koherentziagatik, eskubideengatik eta konpromisoagatik. Ondorioz giza eskubideen, migrazioen eta nazioarteko babesaren eremuko entitate, kolektibo eta erakunde guztiak manifestu horrekin bat egitera animatu ditu aberrigabeek bizi duten kalte beratasun egoera larria salatzeko. Eta boletin honekin amaitzeko informazio praktikoari begira aipatuko dugu ere trafiko aldetik, 15 errepideko 151 kilometroan itxita jarraitzen duela Berastegiko lotuneak norantzabietan bidelanak direla eta adi beraz, eta besterik ez oraingo 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu guk bigarren kafe hartzen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borroka. Azken urteotan, gero eta gehiago entzuten dugu hizkuntza gutxituen egoeraz. Munduan milaka hizkuntza daude, baina askok arrisku handia dute desagertzeko. Hizkuntza bat galtzen denean, ez da soilik komunikatzeko tresna bat galtzen. Kultura bat eta memoria kolektibo oso bat baita ere. Ipeluze hostia aldiro azkena. Euskararen kasuan, azken hamarkadetan aurrera pauso handiak eman dira, baina erronkak hor daude oraindik. Erabilera, transmisioa eta batez ere, hizkuntzaren inguruan eraikitzen ditugun ideiak eta diskurtsoak. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, aztuko ez du. Hildo horretan, kokatzen da gaur hizpide dugun ekimena. Garabidek aurkeztu berri duen bihar proiektua. Biziberritzen ari diren hizkuntza komunitate gutxituak erdigunera ekarri eta hizkuntzen biziberritzean kontakizunek eta diskurtsoek duten garrantzia erdigunean jartzen duen proiektua. Gai hortaz gehiago jakiteko gurekin dugu gaur Gorane Aiesta, bihar egitasmoko koordinatzailea. Egunon, Gorane. Egunon. Lehenik eta behin, zemuz joan zan atzoko aurkezpena? Zein sentsazioarekin atera zineten bertatik? Oso ondo junzan atzoko aurkezpena. Egisa esan, urduri geunden harrera ere zein izango zan jakiteko, eta pozik, behintzat 2 urteren ostean edo 2 urtez lantzen ari geran proiektu honen berri behingoz, publiko zabal bati emateko aukera izan dugulako, eta gogotxu urrengo urratsak eta urrengo hilabeteetan zer gertatzen den jakiteko. Aipatu zu 2 urtez aritu zaretela lanean egitasmoa aurrera ateratzeko,
Azalduko zeniguke zertan datzan bihar egitasmo hau? Bai, bi urtez garamatza honetan lanian, proiektu honetan zehazki, baina, egisa da proiektu hau aspalditik datorren, proiektu honek aspalditik datorkigun nahi bati erantzuten diola. Izan ere, guk 4 eragile antolatzaile gaude proiektu honen atzian, Garabide elkarteaz gain soziolinguistika klusterra, Taupa Euskaltzaleon mugimendua, eta plazara kolektiboa bai, eta urteetan ziar izandako gure lankidetza harremanetan, zein Euskal Herrian barrena aurrera eramandako proiektuetan ere ikusi dugu, inflexio puntu moduko batera, iritsi dela diskurtsoen gaixa, kontakizunaren gaixa. Hau da, ikusi dugu gainera kontakizunen inguruan dagoen inflexio puntu hau ez dela bakarrik Euskal Herrian gertatzen den zerbait, baizik eta munduan dauden bestelako hizkuntza komunitate gutxitu askotan ere ematen ari da, edo behintzat garrantzia ematen ari jakon zerbait bihurtzen ari da. Orduan, proiektu hau dator aspaldiko nahi horretatik eta horri erantzuteko asmoz, eta 2025an abiatu genduan, 3 fase edo 3 ardatzetan egituratutako egitasmo bat planteatuz. Lehenengo ardatza da, nazioarteko diagnostiko bat, nun jaso ditugun 2025an zehar, munduko 80 hizkuntza gutxitudun komunitatetik orako kideen pertsonen ekarpenak. Beti ere, fokua jarritza diskurtsoan edo kontakizunaren gaixan. Bai, hau da, hizkuntza bat biziberritzeko edo euren hizkuntza biziberritzeko esaten dan horretan edo kontatzen dan horretan, zein elementu ikusten dituen eurak garrantzitsu edo biziberritze prozesu bat eman da. Eta, lehenengo ardatz hau amaitzu genduan 2025 amaitzearekin batera, eta honekin eman diogu lekua bigarren ardatzari edo bigarren fase bati. Eta ari geran orain, udaberrian ziar, eta diagnostikoko emaitza horiek Euskal Herrian sozializatzen. Euskal Herriko eragile askotarikuekin. Izan ere, interesgarri ikusten genduan, kontakizunaren gaixari ekarpen bat egitea, baina Euskal Gintzatik aratago egon daitezken bestelako erakundeekin ere, feminismotik datozen erakundeekin, edo ekologismotik, migratzaileen kolektiboekin, eta gazte mugimenduekin, eta museo bat. Ikusten dugulako Euskal Herritxik ere, horri ekarpen interesgarri bat egin diezaiegok egula, eta gainera Euskal Gizartearen osotasunetik beste erronka batzuekin elkarlotu dezakegula hau, gai hau. Beti ere intersekzionalitatean gaixa erdixan jarritza. Eta, honek eramango gaitzu udazkenerako antolatu dugun, 3. ardatzera, nazioarteko kongresura, eta, asmoa da, diagnostikoaren eta sozializazio fasean baitzan jasotako ezagutza eta ekarpen horiek plaza horretara eramatia, eta, bihurtzea ere munduko hizkuntza gutxitudun komunitateon bilgune eta, diskurtsoen inguruan hausnartzeko, espazio. Ados, azalpen oso zabala, eta hildo beretik jarraituta, adibide bat eskatzekotan edo adibide bat azaltzekotan, agian gu oharkabean lehen begira batean ikusi ezin duguna, hor badago diskurtsorik hizkuntza edo biziberritze hori oztopatzen duena. Igual, agian gure egunerokotasunean ikusten duguna edo pixka bat fijatuta ikusi dezakeguna baino ez gehala ohartzen. Bai, guk behitzu ikusten duguna da horixe bera, hizkuntza gutxituak askotan
gure bizi berritze prozesuak korrontearen aurka, ez? Digoazen prozesuak dira, eta askotan behar dute kontakizun oso, kontakizun sendo eta motivazioa sustatuko daban zerbait izatea, ez? Atzian, gero hortik eratorriko dian, eta hizkuntza bat benetan bizi berritzuko duten esperientziak garatzeko, ezta? Eta, kontrako diskurtzoak azkenean nik uste dugu, ez, diala, etengabe datozkigunak eta hoiei aurre, ez, eitzen saiatzen ari gara etengabe, esate baterako, esaten digute edo esan aldigute, ez, txikia garela, gurea bezalako hizkuntzek ez dutela funtzio nahikorik beteko, ez direla etorkizunerako hizkuntzak, ez direla hizkuntza modernoak, ez direla egokituko, ez? Orduan, bai ikusten dugu munduan badagoela joera bat, ez? Hizkuntza dominanteak, ez? Jartzen dituan nolabait erdigunean, eta, nolabait garrantzitsua da, ez? Artikulatzea diskurtso sendo bat, nolabait horiek, albo batera utziko dituanak edo gain ditu, ez? Egingo dituanak. Euskal Herriko fokutik haratago irakurri dugu edo esan aipatu diguzu nazioarteko ikuspuntuari ere eutsi diozutela, nazioarteko dimentsio hartuko du proiektu honek, zer nolako harremanak landu dituzute edo lantzen ari zarete? Bai, guretzako, garrantzitsua zen nazioarteko dimentsio hau ematea, bai, azkenian guk garabideen eta, soziolinguistika klusterrian, taupan eta plazaran bebai, ez, badaukagu, ez, esperientzia munduko bestelako hizkuntza komunitate batzuekin harremanak sortzearekin, ez? Orduan, guretzako, bai, abia puntua nola baitsi izan da, ikustea, zein diskurtso dauden hain zuzen ere nazioartean, ez? Eta honek garamatza, gutxinaka harremanak sortzera, garatzera, gure bestelako proiektuetan dauzkagun, komunitateekin, bestelako proiektu batzuei esker dauzkagun harreman horiek baliatzera, gai berri honi heltzeko, ez? Osea, diskurtsoei buruz eurek zer ekarpen egin diezaguketen ikusteko. Eta hor guretzako, proiektu honetarako funtsezkoa da harremanak eta munduko bestelako hizkuntza gutxitudun komunitateetako kidekiko elkarlana, ezta? Maila ezberdinetako kidiekin gainera. Bai instituzioetako kideekin, akademiakoekin, baino inoiz behaztu gabe eta gainera erdigunera ekarri nahi izan ditugu, komunitateetan egunerokotasunean lanean dabiltzan, ez? Entitate, erakunde edo, aktivismotik, ez? Eratortzen dian eragile horiek. Orduan, izaten ari da erronka oso handixa, harremanak azkenian oso denbora behar duan zerbait dalako, ez? Harremanak sortzea, eta, konfiantzazko eremuak ere sortzea, jendeak bere bizipenak, ez? Partekatu ditan, askotan diskurtsoetaz ari garenean bebai, ari gera bizitza historioez, edo komunitaten historiez, askotan minez, ez? Hitz egiten, eta, horrek ekarri du, ez? Harremanei arreta berezik emateko beharra, eta gainera hori da gure proiektuko zeretako bat, pilaretako bat. Orain esan duzun azkeneko ideia, bakoitzak bere eduki dituen esperientzia ez gustokoak beste norbaiti edo ezagun bati kontatzerakoan, izan duzuen oztoporik garrantzitsuna edo garbiena dela esango zenuke? Agian beste oztoporen bat
eduki duzue hor elkarlanean lan aritzeko erakunde batek agian trampa edo barrera batzu jarri dizkizue, baina kontakizun hauek beste norbaiti esaterakoan edo helarazterakoan oztopo nagusina izan da? Bai, a ber, azkenean harremanak sortzea ez, eta, bueno, buke, claro, diagnostiko fasean esaterako, ba, bueno, kide, edo erakunde konkretuen gana jo dugu ez, baina azkenean horren atzean, ba, pertsonak daude, ezta? Orduan, apustua bai izan da, oza, diagnostikoa bera izaera kualitatiboa daukan lan bat da. Eta hor, ba, bueno, bai egondan zailtasun, bueno, egonda itxeken zera da, bai, ba, harremanak nola landu eta nola sortu giro erosoak, ez? Ere, ba, gai hauei berba egin ahal izateko. Eta gainera, ba, bueno, kontuan hartuta, ba, elkarrizketa batzuk telematikoki egin direla, eta, bueno, ez? Horrek suposatzen duenarekin. Eta, bai, azkenian, bueno, harreman edo prozesu zaindu baten gixara, ez? Ulertzen dugu, eta guk ere lankidetzan ere lan egiten dugunean, eta, bueno, ikustot, edo zein ikerketa zientifikotan bebai, ez? Da, hori da horre erdigunean, ez? Jarri behar dan zerbait, ba, pertsonekin, ez? Ari garela lanean, pertsonen eta komunitateen ekarpenak, ez? Ari garela jasotzen, eta, bueno, horrek daukan ba, delikatua da zerbait dela, ez? Kontuan hartu behar da. Gero, alde teoriko edo oinarriak alde batera utzita, bihar egitasmoa praktikan nola gauzatuko da? Irakurri dugu eta atzo azaldu zenuten hitzaldiak egongo dira, mai inguruak baita ere, tailerra, jendeak parte hartzeko, zerbait aurreratzerik badago edo zerbait badago kontuan hartu beharrekoa? Bai, ba, behitxu, bihar egitasmoa praktikara eramango da, edo, bueno, ez, esango dugu, ospatuko da Euskal Herrixan, bai, bueno, sozializazio fasean baitzan eta baitza kongresuan baitzan ere, ba, bueno, leku hartuko du, ez, Euskal Herriko espazio ezberdinetan, eta, bueno, esate baterako orain udaberritxan ziar, eta, bueno, orain duela 2 egun hasi ginen sozializazio fasearekin, eta hor, ba, bueno, ari gera Euskal Herriko 10 herritan, herri eta hiritan, zaioak aurrera eramaten, 20 zaio aurrera eramaten, ba, bueno, diagnostiko horri ekarpenak egiteko, eta gero bakoitzak, ba, bere eremutik, ba, kontakizunen gaian dauzkan ekarpenak, ez, jasotzeko. Eta gero, bukatuko dugu bigarren fase hau, bigarren ardatz hau, ekainaren 4ean, getxon aurrera eramango dan mintegi bateratu batekin. Eta hor, ba, bueno, asmoa da, parte hartu dutenak bertaratzea, edo bertara gonbidatzea, eta, bueno, ba, inork gerturatu nahiko balu ere bai, ba, bueno, modu ireki batean, ez, planteatuko dan mintegi bat izango da. Eta gero, ja udazkenian kongresua bera eramango dugu aurrera, irailaren 23an hasiko dana Bilbon, Bilboko Euskalduna Jauregixan, eta bertan, bueno, saiatuko hasteko ba egingo dugu bertan olako harrera ekitaldi bat, eta gero leku aldatuko gera Irunera. Irun eta Hendaia artean gauzatuko dugu nolabait kongresuaren muina izango dena. Orduan, 24an eta 25an Txikoban izango gera, Irunen, eta esango nuke bertan aurrera emango dugula, ba, bueno, kongresuan alderdi, zerena, ez? Kongresuaren muina bera, bertan hitzaldiak izango dira, mai inguruak izango dira, tailerrak eramango ditugu aurrera, eta gero, bueno, ere nahi dugu eskaintza artistiko-kultural batekin uztartu, kongresuko egun hauetan zehar aurrera eramango dana, ba, Irun eta Hendaia artean. Eta irailaren 26an, larunbata izanik,
bueno, nahi dugu itxiera ekitaldi bat aurrera eraman, eta horre ere, bueno, asmoa da Hendaiara jauzio itxia, eta bertan, bueno, itxiera borobil bat. Ematea, bai bihar egitasmo honi, zein aurreko 3 egunetan aurrera eraman degun kongresuari. Orduan data horiek dian, nik uste dut aintzat euki beharrekoak eta bueno, orde beharrekoak. Gero hori maiatzaren 11an zabalduko da izen ematea, kongresuan izen emateko aukera izango da webgunearen bitartez, gure webgunearen bitartez. bihar.eus izenekoa. Izena ematerako orduan edo badago bete beharrik ez, baina denentzako da kongresu hori edo espezifikoki jende konkretu batentzat? Adibidez, erakundentzat bakarrik, eragilentzat, edo nor joan daiteke edo apuntatu daiteke kongresu horretara? Edo norentzako dago zabalik kongresu hau, eta publikoa ere, bueno, nahiko genuke askotarikoa izatea, hori da behintzat guk bilatzen duguna. Eta, bueno, islarien artean ere, hori bilatzen ari gera, ez dugu nahi, ez dakit, akademikoa dan zerbait izatea, baizik eta, bueno, herrigintzatik edo elkartegintzatik datozen pertsonek ere, bueno, parte hartu dezatela, ez soilik entzule moduan, baizik eta islari moduan ere. Orduan, bueno, nahiko genuke bilatzea edo sortzea espazio bat, nun instituzionala, akademikoa eta aktivismoa, eta bueno, aktivismoa, kulturala, uztartzen diren, bai. Orduan honekin batera, bueno, gonbidapena luzatu nahi diogu ere bai, bueno, etorri nahi duen orori gerturatzeko eta bai, espazio ireki bat izatea bilatzen dugu. Eta elkarrizketarekin ja amaitzen joateko, zein mezu bidaliko zenioke entzulei hizkuntza gutxituen etorkizunari buruz edo ze parte hartze eduki behar duen entzule horrek? Nik esango nukena edo, bueno, guk apur bat zabaltzen edo zabaldu nahi dugun mezua da, bueno, etorkizuneko auzi garrantzitsu bat dala, ez da, gure hizkuntzen etorkizuna, eta, bueno, hizkuntza gutxituen kasuan, landu behar dugun, etorkizun bat da. Eta ez dugu lertzen hau bakarrik euskalgintzan edo euskararen edo hizkuntzen bizi berritzean lanean dabiltzan pertsonen egitekoa danik, baizik eta gizarte oso baten erronka izan behar da, eta hortaz, bueno, entzulego zabalari, zabalduko nieke edo esango genieke, bueno, bihar egitasmoaren berri izan nahi bat dute, bueno, gerturatuta erabate gonbidatuta daudela, gurekin harremanetan jartzera ere gonbidatuta daudela, erabat, eta hori. Bueno, Gorane Aiesta, bihar egitasmoko koordinatzailea, mila esker gurean izateagatik eta proiektuaren nondik norakoak azaltzeagatik, eta ea dena ondo joaten den etorkizunean. Bai, mila esker zuei, espazio hau eskaintzia gaitxik ere, gure egitasmoaren berri emateko, eta ondo izan. Mila esker. Goizeko 11:28 minutu segituan, eta Gorane Aiesta, bihar egitasmoko koordinatzailea agurtu berri dugun honetan, aurrera egingo dugu segituan, gonbidatu gehiagorekin aritzeko. Xabi Arrieta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Larritasuneaino perfumaturiko harima erakutsiz doia mezeta. Inok ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, oroimenaren korapioa deslotzen. Inok ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena, koblakaririk
despejar. Martin Larralde honelako egun batez hiltzen galeretan, begiak zabalik etzan da, zerua itxaso zikin bat da. Zerua itxaso zikin bat dela esanez, agian zerua itxaso zikin bat dela esanez. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Susmoak da, baina agian hanka sartze. Ez dute balio, jada ikasteko ere. Ta zaila da, baina pentsa, guztia barruan gordez, irango tozula, bertan ito arte. Bidea txiki egin zaitu, itzaleka da orain. Aspaldi, basoaren beldur ginen. Otxoaren, ogroaren, iluntasunaren basoa zen. Aitona amonek ipuinak kontatzen zizkigutenean, basoa zen etxaiak, trampak, larritasunak ezkutatzeko lekurik gogokoena. Pertsonaia basora sartzen zenetik, beldurra sentitzen genuen. Bagenekien zerbait gertaziktekela, zerbait gertatuko zela. Basoak beldurra ematen zuen bere itzalekin, hots beldurgarriekin, kukuaren kantu goibelarekin, bat-batean heltzen zaizkizun adarrekin. Aldiz, seguro sentitzen ginen etxeetan, hirian, auzoan,
Uraxia zen, ikaskideen artean bilatu eta elkarrekin jolasteko bilatzen genuen tokia. Antzeuden gure lekuak, ezkutatzeko lekuak, banda antolatzeko, amarekin jolasteko, altxorrak lurperatzeko. Jostaioak egiteko erabiltzen ziren lekuak ziren, helduei lapurtutako modalitate eta trebetasunen arabera eta giroak eskaintzen zituen baliabideak aprobetxatuz. Gure mundua zen. Hamarkada gutxiren buruan, dena aldatu da. Izugarrizko eraldaketa izan da, azkarra, erabatekoa. Gure gizarteak inoiz ikusi ez duen bezala. Alde batetik, hiriak bere ezaugarriak galdu ditu. Arriskutsua eta desleiala bihurtu da. Bestetik, berdeak agertu dira, ingurumenaren aldekoak, animalistak, berdea eta basoa predikatzen dutenak. Basoa, eder, argitsu eta desio bihurtu da. Hiria beldurgarri, gris, oldarkor, arriskutsu eta monstro bihurtu da. Horrela hasten da Tonutxiren Haurren hiria liburua. Liburu bat baino gehiago, filosofia baten lehen lerroak. Izan ere, Tonutxik sortutako ariari tiraka, proiektu ugari sortu dira, haurrak erdigunean jarrita, eta proiektu horietako batetik beste bat jaio da. Ahoz aho, belaunaldiz, belaunaldi, egitasmoa. Gazteak eta helduak elkartzeko helburuarekin sortu zen proiektu hau Intu Jai Teatrok. Belaunaldi arteko ipuin kontaketen saioak egin dituzte ikastetxeetako aurrek eta horretarako Isabel Agirre kontalariak garai bateko historia eta pasarteak ikertu eta jaso ditu jubilatuekin. Eta guk gehiago jakin nahi dugu honen inguruan. Egunon, Isabel? Egunon. Ados altzaude, basoa orain da desiragarri eta hiria beldurgarri edo... Bai, teorio oso zabalduta dago eta egila da garaiakin oso hola bihurtu dala. Baina basoa aldi berian beldurgarria izan den bezala, baita ere bazan templo lekua. Orduan bi gauzak nahastutze dian inguru bizi eta eskutu hori izan du da. Eta bueno, pues hoxe. Bueno, kontatu dudana, esan bezala, zabalduta dagoen teoria bat, eta Tonutxiren Haurren hiria liburutik lapurtutakoa da. Haurren hiria proiektua ekarri da herri eta hiri askotara, eta proiektu hortatik Tolosan proposamen bat jaso zen, eta proposamen hortitik tiraka mai sortu duzue belaunaldi izeneko egitasmo hau. Alaxe, esan bai, niogatzen ez lehenengo urtean, guendala 11 urte sortu zen Haurren hiria proiektua Tolosan. Parte hartu genuen, kolaboratzen, kultur tailer bat, ipuin tailer bat, esan gainera lehenengo urtean, nun umek ipuinen bidez eskatzen zuten zer nahi zuten Tolosan. Eta oso grazioso, porque batzu nahi zuten parque atraziones usturren, beste batzuk ordez nahi zuten zoologiko bat San Francisco pasealekoan. Claro, aske ziren eskatzeko eta ipuinen bidez bere herri magiko hori edo ideal hori proiektatzeko, eta oso politia zan ekimena. Gero 10 urte hauetan izugarriz lan eginda Haurren hiria proiektuari esker, udalek antolatuta, eta azken urte honetan gure semea alai, lehenengo urtean 2 urtekin egon zan kolaboratzen gurekin, eta pasaden urtean zegoen kontsejuan, ez konseilua, ikasle moduan, horrelako parte hartzen bezala. Eta azken egunean, bildu ginenean, edo azken batzarran, bota zuten horrelako dekalogo bat edo eskaera. Eta hor barruan bat zegoen, ekimen gehiago nahi ditugu, Aiton Amonekin batera, adinen arteko ekimen gehiago. Eta hau-zaok entzeukan beste esatekori, guk parte hartuko dugu, guk entzun zaituztegu, eta ekimen haus barrun sartuko dugu. Ez dudala nahi, beste inu. Eta ardura zuri egokitu zaizu, Isabel? Bai, eta zoriontsu naiz horrekin. Opari bat izan dela esan dezakegu? Bai, hoxe. Bai, hor generazioa arteko lotura ematia, horrek baita ere esan nahi du, bada hola utxune bat, eta horregatik sortu dala idea hoi. Ezta? Alek ja aurrak eskatu dute Aiton Amonekin gehiago egon nahi dutela. Zer pentsatua emateu, Esango nuke. Jakineko nuke prozesua nola izan den, zer izan zen egin duzun lehenengo gauza? Lehenengo gauza, june zahar egoitzeta, eta jendien aurbildu. Batzuk kuaderno eta papera ikusi eta igual
sustua edo hartze dute, eta orduan, bate gabe. Ni, junda, kaixo eguno, ni alako naiz, eta zuek Tolosan bizizazte, eta eta bar, da hola ezketan hasi, eta pixkanaka, esan zein ideakin hurbildu naizen, eta bitartean Mai etorri zandarekin, Mai noski Tolosarra denez, bazekiten nola baite, bazeola garantia bat, ez da gezurretan ez nintzala, zerbait bazeola proiektu serio bat. Baina aldi berian nahiko puntu informalakin. Beraiek ez daitezen sentitu Mai baten bueltan eta zerotik hasi kontatzen. Ez, junda hurbildu ez autu zetonotako jendia dan, beraieken ni nolako gotena izene bai aztertu, eta konfiantza pixkat hartu, eta egia esate behizuet, motz gehatu zait. Ara? Bai, zeia pixkanaka, irrifarrakin hartzen ninduten, eta bazirudin, baina ez gauza gehiago edo historik gehiago zeuzkitalako, baizik eta kontatu nahi zuten, gaur goizien gertatu zaien zerbait, edo ez, eta orduan, hemen badao bizitza hundila, ez, eta hoxe. Mamia eta edukia eta denetarik, eta orduan, giro goixo eta informal horretan hasi ziren gauzak kontatzen. Eta zu, harritu, edo... Ze nolako esperientzia izan da zuretzako? Esate bali maizuet, gauza bat. Topatu nun jende guztia, naiz eta Tolosan bizi, inor etzan Tolosan jaiua. Ara? Ara nola dien gauzak, nik ez da Tolosarrak nun sartu zian, baina oso adirazgarria irutu zitzaidan. Honi buruz itzen genuen, eta oso interesgarria da, porque zuk egin duzun ikerketaren atzean, meta ikerketa bat egon daiteke, ez? Osea, zenbat jende jaiozan herri txikietan, gero etorri ziren eskontu zirelako, edo lanegatik, edo ez da zergatik, baina horren atzean izan daiteke horrelako ikerketa demografiko edo soziala, ez? Ze gertatu da azken hamarkadetan, hau horrela izateko. Esaten dugu herri txikik, ja utzi daudela, ez dakiz zer, bigarren etxea daukate jaila batzuk, eta baserria txaleta bihurtzen direla, eta ez dakiz zer, esango nukela, hemen atzean, ni naiz ikarla, naiz historia dolea, baina hemen atzean zerbait dago. Bide batez, entzule batek idatzi dugu, Tonutxiren girorretan ari ginela, Tonutxiren apostu batzutatik abiatuta, bai abaltzisketan eta bai zizurkilen eskola txikiak sortu zirela, eta Tonutxi bizitan egon zen bertan, eta egon da hor, ez harreman bat, nolabait, 2 urtetatik 12 urtetarako aurrak nahastu egin bartzirelako apostu pedagogiko horretan edo, eta horri jarraiki nola aritu ziren, eta jak idatzi diguten, horixe. Datorren ostiralen eskola txikien ordezkaritza bat izango du hemen gurean bigarren kafean, eta akaso primiziaren bat ere bai, baina tira. Entzule horri nolabaite ahotsa mani genion, eta Tonutxiren eta gure herriaren arteko lotura hori azpimarratu ere bai. Oso ondo, gaina zizurkil goiko eskola ezagutu nun, baina gutxi egondu nintzen, eta nire harreta mantzian, danak batea, eta ara, hementxe. Mendigain eskola da, hori, eta baltzizketako txalburu nolabaite bioiek, eta uste dut Tonutxik behin baino gehiagotan aipatu duela, ez munduan, badaudela, bere eredu hori jarraitu duten bi eskola, eta Euskal Herrian daudela, eta omen darama nolabaite diskurso hori berarekin bai. Abaltzizketako txalburu eskola, 3-4 urte parte hartzen ari da osago jaialdian, Maider Altzelaiek ikastaro bat emate du puinekin, ume kontatzituzte kasu honetan, da justo alderantzizko zea, ez? Umek sortzen dituzte historioak, gero Aiton Amonek entzuteko. Beste, ez dakit, prismaren beste aldea esan dezakegula, ez? Nio, Isabelekin hasi ginenean, gure artean asko hitz egin dugu, ez? Proiektu honi buruz. Eta izugarri politia iruditzen zaizkit, batez ere, herri bateko, ez dakit, liburuetan edo horrietan agertzen ez diren istorioak. Ez bakarrik istorioa, izek eta istorioak, horren garrantzia. Dudik gabe, horrek esan nahi du jendiak bazaukala zerbait kontatzeko, ez du zertan izan behar mundu aldatu behar duen zerbait, ez da, baina harremana bada hola pertsonen artean, hitz egiten zala, ez, oain arte iraun balima dute historio horiek da, jendiak elkarrekin hitz egiteko ohitura bazeolako, eta gero bapatien, eten aldi bat egon da, eta oain, holaxe, ni bezalako martziano batzuk, gauza bain bila, ibili beharra, ez, hori da, ahozkotasunak nola izan dudun etenaldi bat.
Eta, bueno, hoxe. Hori eskre bai sortzen diren elkarrezketak. Ez hemen izan dugu bat, adibidez, Tolosako Sputnik Bai. etxe horietan, eta ez? Eta eske hortik aurrera egon naiz lagun batzuekin bai hitz egiten. Bertso batzuk diote, arkitekto Armando Roca etzula izen hori jarri, edo udalak beste izen bat jarri nahi dioten auzo honi. Ezagutzen ez dutenentzat, Tolosatik kanpo entzuten ari direnentzat. Ene bat errepidetik zatoztenean izan Irun Madrid norantzan edo Madrid Irun norantzan, alegia Donosti iruntze edo Gasteiz eruntze zoazetela, Tolosa zeharkatzen duen autobidetik ikusten dira etxe oso altu batzuk. Gainontzeko etxeen bikoitzan urtzen dutenak, gaur egun naranja horiska direnak, eta teiatu normal xamarra dutenak, baina etxe horiek, ni han jaio nintzelako, eta han ezin nintzelako auzo horretan, eta oso arrotasunez kontatzen dut, auzo bizitza horrek asko markatu zuela nere izakera ere bai, etxe haiek jatorrian teiatua, forma honetakoa zuten, eta ez da gita oso ondo nola saldu entzuloi, alegia, bi puntetan ikaragarrizko koete itxura hartzen zuten, erdian berriz, teiatuaren erdigunean txapalak ziren, eta bazuten oso kosmo tresna itxura, koete itxura, ez? Hasiera batean gainera, hau, arkitektonikoki ikaragarrizko aurrera pausa izan zen. Beste gauza bada, norbaitek arrotz edo itxusi xamar ikusitzaken gaur egun, baina etxeen artekan bazeoen galeria moduko bat, alegia teiatupe bat, portal batetik bestera eta pixkate komunitate hori josteko eta bazegoen euripean etxetik etxera ibiltzeko aukera bat. Gerora hori segituan eraldatu zen, kendu zituzten, teiatuak normalizatu zituzten arazoak ematen zituztelako, horrelako gozak gertatu ziren, baina oso esperimentu arkitektoniko edo apostu arkitektoniko garrantzitsua izan zen. Eta zuk aipatzen duzun zalantza humai uste dut iturrira jotzea dela, ze Armando Roca, atleta veterano munduko txapeldun izan dakoa, arkitekto eta Tolosan nolabait adopzio sartu dugun ezagutu zuen bikotekidea zeru txikiko familikoak eta Pero Roca ari galdetzea aukiko genuke, ez? Alaba oso arkitekto ezaguna. Bai. Eta hori, asuntoa, Isabelek jaso du historia hau, uste dut, iturri ezberdinetatik, ez? Nagusia hauekin. Kontatu nahi bazutak gero nik nire zalantza edo nik nire ikerketa botako. Bai, zantziaten nola etxe horiek egin zian, eta oso arraruak ziala, eta etxe bizitzak ziala jakintzutenian, erreakzio izan duzala, inorretzala hor jarriko bizitzen. Oinarrin, hanka me batzuk zitulako, eta segurazki pixu ez zutelako aguantatuko. Eta azkenian, arkitektuak nik ez dakiz ze nola hartuko zuen kontu guztio, baina azpi guztioi itxin zuten, eta itxura sendogoa hartu omentzun etxiak, eta ordun jarri omentzian. Animatu omentzan jendia hor bizitzen. Eta, kontu hauek esaten goatzen dut, saio hauetako batian, ume batek nola esan zuen, bera hor bizizala, eta egila zala, lurrian, oinarrin ikustezula hanka batzuk pixkat kanpoak ateratzen ziala, ez? Eta orduan nunbait, ume horrentzako deskubrimentu bat izan duzan, beha bizizan etxe hortan, gauza berri bat aurkitu zuen. Eta hori da, Atxon Amonek esandako kontu hoitatik nola iritsitan bere gana. Eta pena da, kontuatzia, azkenien alako ekitaldi baten ondoren jakitia horren berri, ez da? Nesta holako kontakizunen otxura hoik. Oztakit hor daukat alako, nola izatea, ilusionatuta historia horiek entzuteko nik hartu nun ardura, baina aldi berian, lehen esan detena, ez? Etenaldi bat egoten dala beti kontakizun horiena. Eta orduan, askotan, norbeak ez daki bere herrin ze gauza txiki dauden. Alaxea. Eta garai hartan Rusiarrek kuete edo satelite batzuk eta zituzten espaziora, Sputnik izena zuen. Eta hemen dago rolloa, ez? Arkitekto jarri zuen Sputnik izena edo herriak hasi izan esate. Sputnik dirudite. Eta hor da, ikerketa polita, historia ofizial bat egongo da, seguro. Baina nahi kontalari bezala, nahi importaten zaidana, ze aukera ematen digu, ez da bai da horrek, Sputnik zergatik, jatorrizko ideia da eta horregatik sortu zuen diseinu hori, edo alderantziz. Oioa eta arrautzaren abezela. Erantzunak bosta xola. Baina, ze polita prozesu hori, ikerketa hori, eta gure artean izateko bertsio libre horiek, horretarako daude ipuinak, ez? Hoi da, Tonutxiren azken finean, edo hemen askotan aipatu dugu errodari, ez? Edo roaldari. Aste honetan aipatu dugu rodari. Bai, ez, gure imaginariaren aitxorrandinetako bat hori da, ez, sortzea. Bai, niri asko gustatzen zait, ze bide egin dezaken horrelako gauza batek, ez?
ipatu genuen aurreko batean baita ere. Isabeli kontatu diote, parrillaren kontua, Tolosan asmatu zela parrilla, maldan dagoen parrillaren kontua, eta Isabelek Mairi kontatzen dio. Eta non joaten gara elkarte batera, eta Maik Inigori kontatzen dion. Eta non Inigok urren badatorren Marcos Argentinatik, eta kontatzen dio, begira, Marcos, Maik kontatu dit, Isabele kontatu diola, norbaite kontatu diola, hau gertatu dela. Eta Marcos orain joango da Argentinara, eta asado bat egiteko geratzen direnean. Vos sabe que te sistema alimentaron los vacos, esango di, ez? Hasiko da kontatzen, eta ja sekulako bidaia egin du, eta hori oso ederra da. Bai, hoi da. Jendiakin egote hoi, eta kontuk esatia, eta egileak eta gezurrak, ez balimadia kaltegarri, handemoa pixka pasa, eta ez ironia pixka erabili, eta ez da, ni jendien arteko harremana hoi, ez da dile izan bakarri momentu jakin batzutan, izan da normaltasun batian, ez? Eta gaina adina nahastuta, netzako hoi da, oso garbi daukat, adinak nahastuta bizi behar deula. Bai, zalantzari gabez, hor sekulako austura daukagu ez aipatzen genuen bezala, bai adine artean, bai gu ulertzeko eta gizartea ulertzeko orduan, ez? Eta baita zure herritik zoaz eta plaza bat nola eraikita dagoen ulertzeko orduan, zuk ez duzu berdin ulertuko plaza hori, aur bat balin badaukazu, 80 urte balin badauzkazu eta makuloekin ibiltzen balin bazara, edo futbol jokalaria balin bazara, eta pilotarekin ibiltzen bazara egunero plaza horretan, eta denok elkar ulertu behar dugu elkarri bizitza baterako. Hoxe da ba. Zuri motz egin zaizu, eta ziur naiz parte hartu duten jubilatuei ere motz egingo zitzaiela, Ala espero, etorri zenien aurkezpen momentua oso pozik zeuden. Irrifarra aldeik alde. Benetan, bai, momentu egin ezako balio dute urte guztiko lana. Bai. Nik uste dut askotan tribuetan, guk askotan aipatzen dut tribua, ez kontalariok, eta tribuetan adinekok referenteak dira, jakintxoak dira, jakindoren iturriak dira. Eta gaur egun askotan ez daki zergatik, baina ez diego ematen balore hori, ez? Eta horrelako ekimenei esker bera sentitzea entzunda, eta bere aportazioa baliogarria dela umeekin, badakit beste herrietan, Hernanin adibidez horretak Kortazarrek antzeko zerbait egiten ari da, plus 75 urtekoekin, kontu kontari ekimena bai, antzeko parezido, historia kontatzen adinekoekin, eta gonbidapena luzatuko nuke herri guztitara, osea, horrelako ekimen bat, alde batetik, ze interesgarria da herri batetik memoria lantzeko, historia lantzeko, beste alde batetik gure jakintxuak, gure adinekok pilare batean jarri behar degulako, ez dakit. Bai, ze azken finean, behaiek gu baino adinekoak gu baino urte gehiago da makite, mundu hontan ordun zerbait gehiago jakingo dute, ez? Eta ordun gu askotan aigea beraien bizimodu antolatzen, igual galdetu gabe. Eta nei horrek mina ematen dit. Nik ikustitu nire gurasuak hor daudela sasoian, adina daukate baino sasoian daude, eta ez dute gure aholkuan bihar bizitzan aurrea segitzeko, ez? Baina nahi gabe jartzea erabakik hartzen. Eta pena da, hor daukate harremantzeko gaitasun hoi, eta gero gaina konturatzen naiz, nire iruipena da, haina antolatuta daukagu dena, aixialdi denboraride kendu diola bere zentzua. Osea, aixialdien egiten dezu, berez nahi dana, ez? Ez, dana antolatu daukagu. Eta orduan, nola harremanduko gea beste pertsonekin denbora, suposatzea, libre hoi, ez balmaukagu libre. Orduan, batetik bestea gabiltza, eta ez dugu arreta jartzen, ez da entzuteko ere. Osea, gauza da, hitz egiten, baina entzutene, arreta galtzen aigea. Beti batetik bestea gabiltza. Orduan, horrek etenaldi handiak hartzen digu, eta eskola ordutan egin behar dira alako gauzak, eta eskola batzuk interesa baukate, eta parte hartzen dute ekimen hauetan, baina ez balmaukate interesik eskola hauek, nola ingo ditu alako gauzak. Borondatez aste balmazea, zein bildu behar dezu. Orduan, hemen gustora dan hankaz gora jarriko nuke, eta, zeratako ditzakena, libre utzi, ia nola harremanduko ginaken gure artian. Bai, erabat adoz. Eta aldi berean, nik espunik aipatutakoa, edo Tolosan adibidez daukago bai, Letxu kalea.
edo tontokale. Osea, izen horiek ez dira militar batena edo politikari batena. Edo, izen horien atzean historioak daude, herriko pasadizok, herriko gauzak. Seguro herri guztitan, nitolosarra naizenez, kasu hauek oso gertuko ezagutzen ditut, baina ziur nago, herri guztitan egongo dira horrelako txokok, horrelako lekuk, bai kaletan, bai mendian, bai edozen, ez dakit, mendate hori izendatzen dugu, hor ez dakizera, edo ez izen hau dauka, horren atzean beti dago zerbait. Baditut kontalari batzuk azken urtetan hau zan egondakoak, Soledad Feioza, Urugaidarra, Kamel Zuaui, Argelinoa, eta beraiek diote arkeologi soziala, eta arkeologi soziala egiteko kontalarik ezinbestekoak gara. Ba, bera. Honen ostean... Hori da, nola ematen diozu buelta horri? Eri gogo ematen dit kantu bat jarri eta saioa mentxe agurtzeko, Niri kontua gogoa ematen dit orain kalera atera eta bankuetan jendea ikusi eta isitzeko ondoan eta galdetzeko aizu. Hau eta zer eta konta idazu zerbait eta horrelako sare bat sortzeko, Bai, noski, zen lehen gogoratzen dut Petrila zian, gehien bat kalien egoteko lekuak, baina guain askotan Petrilak eta bankuak gutxitu dira, terraza jarri dira, eta ordu mai bueltan esitzezea eta gaina konsumitzea. Ez nezu atxaldia pasa kontuk esaten beste gabe? Egia da. Bai, pentsa baina hori aldatu da zentzu guztietan, ez gaur ikusi dute eduki sortzaile bat, gaur deskubritu dut, psikoloka, zegit ezagutzen duzun goiuri? Psikoloka horrela izan nuke bortziri bastan ingurukoa behar duela, bere euskeragatik, eta asko gustatu zen, nahiko tipa hola kainera, hainbat gauzekin, eta aipatu ditu 10 gauza, naiz eta zuri arraro iruditu horrela direnak. Eta horietako bat zen, bidaiatzea konsumismoa da. Eta ados nago, bidaiatzea ere aldatu egin delako nolabait. Ez da hain urruti, bidaiak suposatzen zuela bertako giroekin harreman gehiago, ez dakit, Lonely Planet edo eta interneteko egin beharren zerrenda horiek existitu horretik, noraite iritsi eta hori deskubritu egin bartzen, eta galdetu bertakoei, eta hor bazegoen bankuaren nolabait fabulatxoa horrelaxe deituko diogu, ezta? Eta hortan aritu naiz pentsatzen, ez egia da, gero eta gehiago, akaso beti bidaiatzea izan da konsumotik, baina gero eta gehiago bidaiatzea konsumotik dela, eta gero eta gutxiago ezagutzen dugula, eta gero eta gehiago ikusten dugula, begiratzen dugula, ez? Niri plazerra ematen dit, gure herrian esaterako, gaur Tolosa gehiago ipatzen ari gara entzuleok, barki guzue. Baina Euskal Herria plazan, adokinez osatutako plaza horretan, garai batean Justizia Jauregi, Kartzel, Iparragirrek negar egingo luke nire amak baleki idatzi eta kantatu zuen plaza hartan, terraza asko daudela, baina daudela arrizko bloke erraldoi batzuk egurrezko banku batzuekin. Torre guzki hartzen eseri zaitezke terrazan egon gabe, edo terrazatik iesi ere bai. Eta espazio horiek iritzen zaizkit terraza giroan erresistentzia gune txikiak. Eta oso edarrak dira, eta aldarrikatu beharko genituzke, eta gogoan dut duela urte batzuk Maialen Txorraute, gure kirolari erraldoiarekin, olimpiar txapeldunarekin, izketan esaten ziala, asko saiatzen gara gurasoak, beraiek orduan Zeudurgelen bizi ziren, Kataloniako Pirineoan, planak egiten kontsumitu gabe, geratzen aurrekin, izan parkean, izan kalean, baina plana ez da dile izan guk zerbait edaten dugun bitartean aurrak aparkatzea. Ostras, urte hauetan gehiago ikusi eta entzun dut horrelako hori, baina momentuan esan nuen, ze egia ez, gure sozializazioa konsumaren inguruan zenbate antolatu dugun, pandemian gintonik batek ematen zigun eskubidea etxetik ateratzeko, puntu horretaraino iritsi gara ezta, eta bai, uste dute bankuetan eta nolabait eginkizunik, konsumorik, honi gehitu genizaioke mobilik gabe interaktuatzen dugunean historiak sortu egiten direla, Eta nik bidaian asko faltan bote izan dut garai batean, aizu argazki bat aterako zenidake hori, gaur egun palo selfieak ordezkatzen du giza harreman hori. Eta ez da tontakeria bat, nik jende asko ezagutu dut, igual kamara zintzilik ikusi dizulako antzemango duelako argazkia txukun xamar ateratzeko gaitasun bat izango duzula, eta hor harreman asko sortu dira, eta gaur egun hori oso gutxitan gertatzen da. Bai, oso gutxi. Norbelak palo selfia edo temporizadorea da euskalo zer jartzen du, eta individualizazio horretan bai gure bankuetan esertzea eta bai bidaiatzea pixket individualizatu dugula, Isabel. Bai, eta gainea lehen zan, galduta zen den kale batean, herriko norbaiti galdetzen zen jo, alako lekuan dago, ez? Da, berak gustu asko erantzute dizun. Eta guan berriz, mobile bedatuz, eta jute zea kalezkale, eta paretakin jo arte.
argita garbi. Eta nik, oaindikan, zorionez ez dut oso ondo dominatzen mobilan aplikazio horiek, eta jendie galdetzen jot. Alako lekuta juteko noa joan behar dut, edo, hau non da, Eta hori da, zoragarria. Eta noiz, Euskal Herritik kanpoa, jun, eta ez da gaztelera, ez da on leku batian, nik, uixo dazkit, bi hizkuntza hori dazkit. Orduan, imintziloka eta onomatopeiekin, benetan esate izuet, lortu ditu dala gauzak, nire bikotiek ingelesa jakinda baino, hobeto. Ze, leku hortan, ez zuten ez da ingelesa erabiltzen, ulertzen. Eta orduan, zuzenien, igual alemanez hitziteziaten, dani, bueno, hau jarki da, hemen alemanez erantzungo jot, baizea. Eta orduan nia hasi, imintziloka, eta benetan esate izuet, lortu ditu dala gauzak, eta danak flipatu da gelditu izan duia nahi behira. Baina zu baldakizu hizkuntza hortan hitzeiten. Ez, baina komunikatu geha. Eta zan aurrez aurre jarri, ze interesa da hon ulertzeko, eta ze interesa da hon entzuteko, eta esplikatzeko, eta kitxo, eta orduan harremantu dezu, eta personale uak geldituko da pentsatuz, jode, giri hau etorri zen honea, eta ez da gizar egintzun, anedota txikillo horrekin ibiliko da akaso lagun batzu esaten. Aldi berien nire arro etorri nintzen, nire lagunei diesate, eta gertatu zait, eta bitartean parrez lertzen noski, baina da, giza harremanak ze ederrak dian. Eta hoi, da, benetan, hoi galtzia daia, bakarri bizitzia. Bada, esara bat, aspaldiko uste dut nire lagun desente helduago batek erabiltzen duena altxa burua eostuna etortzen badare. Eta uste dut hori badela, aje egunetan, biharamunetan, mai gainean dagoenari esateko modukoa, baina baita bidaiatzen dugunean, kaletikoa zenean, erabiltzeko modukoa. Altza burua, norbait ezautuko badezu ere. Eta uste dut, honekin gorko saioa agurtzeko modon bagarela. Mai Gorostiaga Pozo, plazer bat? Plazer bat, beti bezala. Isabela Gresaroe lehenatetik sartzen esan dizugu, zu sartona, baimenik eskatu gabere. Eskarrik. Goiuriz Izarandia bihar arte. Aio. Entzuleok bagoaz bihar goizeko 10:05, aste hontako azken bigarren kafea. Ez azken bigarrena, baizik eta bigarren kafe azkenekoa. Ustutu lertu dela. Aio! Keep calm and bigarren kafea.